Otsaldeko aholkuak jolastu, ikusi eta ikasi. Goenetara hemen bi umetxo batera, oso hartu dute titia. Badakizue lagunok, jolastu lagunekin, gurasoekin, lengusuekin, konpainian denok irabazle, bai. Jolastuz, ariketa fisikoak egiten dira, bai. Eta badakizue ordenagailua eta telebista denbora mugatuan erabili behar dira. Kalea oso divertigarria izan daiteke eta atera kalera, bai. Badakizue jolas kooperatiboetan lagun berriak egin ditzazkezue. Eta galdetu zuen guraso eta aitonamonei ea txikitan nola divertitzen ziren. Zuek txintxurri kuadrilla, aldakizue soka saltoan, harrapaketan, izkutaketan, eta horrelako jolasetan ibiltzen, bai, badakizue segi plazara eta utzi makinita hori etxean.